Ikusi dugu aurten lehenengo sei hilabeteetan zehar beti ere iazko datuetin alderatuta zertxobait igo direla genero indarkeriagatik emakumeek izandako biktimizazioak, hain zuzen 104,5. Azkuntza hori gertatu da batez ere bikotekideak edo bikote ohiak eragindako indarkeriagatik edo familia barruko genero indarkeriagatik emakumeek izandako biktimizazioak hasi direlako. Sexu askatasunaren kontrako delituetan gertatzen denaz bestera zertxobait jaitsi bai dira 2% inguru.